Oain asko aldatu da, zu gazte zinanetikan oainea, Oin ja neskak eren txapelketak eta erantzako antolautako zeak dauzkebe, eta, bueno, bai. Hor bazen eukan partion txon bat jolastu zen dula, mutilezkoen bate irabazi zen niola, eta hor nahiko pike sanua ibilizala hor buelta eta buelta, no? Bueno, eske, dana mutilen kontra izate ziren. Eta baten, zea, ustez, eta zuek irabazi, ez da? Kontatu nola izan zen historia, kontatu. Nik behin honitzen behakin zukaldaria saioan, eta kontatu zin, baina pixkat astuta nago. Baten bat irabazi bai, galdu geixo inditut, baina baten bat irabazi bai. A ber, eta egun hortan, ze gertatu zen? Bueno, dana erronki izate zen, eta hori, bueno, bat akordatzen naiz, elgetakoa zen, nire kontra apustu ezekuen, da, etorzezan Bergarako piztinetara, eta esan zien, bueno, aste bete pasauzula, etorri Bergara, eta bainatzeke itxea atzea. Ezin, zeu soportau, ba, itxe zizuen zea, neski gira, are giro baziko eta are giro baztume, eta, ja, akojona bitxezala eta itxea. Urrungo nien etorri, atzea berdinetan, ba, gero, errezira bazi zian. Baina zeuen emakumien kontra galtzeko zea hori, ba, bildurra o zertzekan. Hori da. Birruda gehien ba, jendia zezango zuen, ez da? Bai, hori. Ai ama. Bueno, eta kontao, zenba denbora, bueno, jolastu ezu, no? Lego azkenengo txapelketan bat intzen unde bai, alabakin, ez da? Afizionauten, bai, Master Cup. Master Cupian, bai, bueno, hori izan zen, bueno, hori nire adinen ezin dain. Inuen baina ezin dain. Inuen ezin dain. Oia, jendia esateu, 40 urtekin jubilatu ala pelotan jolaztia eta zuzen bat urtekin jolastu zenun txapelketa hori? Ni 67 txapelketi jokatzea, pentsau. 67? Bai. Ai, ama. Olako marka jende gutxik ingoitu, 67 urtekin da pelota partidua eta 20 urtekoan kontra. Bai, eta bai banakakun da bai binakakuen lehengo fasi pasau inaban gaina, eskerraru hori izen zen. Nik esaten nuen neska gaztien da kontrata. Ni baneko egin zazoi, niri irabazi olako andra batek, ez da? Ona. Bueno, eta hori nola izan zen, alabak esan zizula eta azkenian berotu intzinala eta azkenian jun, ez da? Bai, ba, zan, bueno, antolatzaile beti biltzen ziten, Reyes, entrena honbizea, zure izen oso importantia txapelketintza eta. Eta esan dut, bueno, Iker, ni, ja, ez dago pelotan, partidu jokatzeko, adinik, Bai, entrena uste. Gero alabaketare azizisten zirikatzen, bua, ama, eta hola, batek, pentsatzen ziten, goguete zeukenero, jokatzeko parte hartzeko behak eta zan joan zeha xonek, jokatzen nahi zuela eta, zurekin izen ezkeo, igual bai, bueno, hola. Bizio, apuntatzea jungine, baina zan txapelketa banakakua, eta hor ja eskemagan apuzkau zizkun, banaka, lehengu esan banaka, eta, bueno. Baina alare animatu, bai. Animat, bai, ia jarri alkarri begire, eta bale, geho, binakakue, hori alabai zorni joan, eta binakakune parte hartu ginen, da hanbe pasau zen lehenengo fasi pasau ginula. Bai, eta, bai, kriston oroitzapen gero ikusteko eta, unki garrixe, bai. Alabakin. Zure puntu fuertia, zin izan da beti bolea, gantxua, deja da. Zazpira gotzi ez behintzet, ikusi nire zapiuri ikusi ja, zazpira ezin bajo. Añakua hori, ez da? Hori, dan aurreko joku. Dan añakua, ona. Partiu jokatzea junde, tanto ana neuriek eta bestinak. Ona, dan azeuk, onak eta txarrak.